Bueno, azkenean derbi bat, zuke esan dozen moduan, ez? E, derbia guk kontrolatu dugu partio gehienan, e, irabazten hasi gara eta etapaena bat izan da, ba hori, aro eta piku arren minutuan, ba, ba, zelan hartu dugun gola, ez? Partio kontrolatu da egon da eta azkenean, ba, e, bat gure kontra, ba, gure jokalari bat gure atean zartu gola. Bueno, gu partio partio jokatu behar dugu. E, pena bat izan da, seguretzako garrantzitsua zen hemen irabaztea, e, bi partio jarraian hemen galduta auki dugu, eta, eta nik uste dut taldea e, etekin gehiago merezi duela partidoa ikusita gero, ez? E, punto bat izan da, jarraitu behar dugu lanean, eta eta hau da bidea. Azkenean, e, gu behar gara, alik eta hoberen jokatzen, intensidadan handiarekin jokatzen, Y da pena bat, benetan pena bat izan da, ba egongaran moduan, ba 3.2 hoiek galtzea galdu dau sar moduan. Sí, una pena porque hemos tenido el control del juego, eh yo creo que hemos merecido ganar y lo que no podemos es un partido que teníamos que haber sabido controlar nos últimos 10 minutos, pues pues terminar de esa forma, ¿no? Eh una imprecisión defensiva, eh un gol en propia puerta Pues, pues te queda un poco ese mal sabor de boca, ¿no? Porque al final yo creo que el equipo ha trabajado, ha competido, se ha puesto por delante el marcador y, y una acción puntual es la que, la que nos ha impedido ganar este partido. Sí, al final, bueno, es fútbol, ¿no? Eh, todos los partidos van a ser complicados en esta categoría, somos conscientes de ello y nosotros tenemos que prepararnos para, para trabajar durante la semana para llegar en las mejores condiciones a ese partido. Eh, se voy.